Bertsoa bizi gazte bideo podcasta. Arabako bertsozale elkartea eta Izaskun Arrue kulturgunaren eskutik. Ongi etorri txapela buruan eta hilketa munduan bideo podcastera. Gu Jon eta Edurne gara eta gaurko egunean hilketa baten kasua aztertuko dugu. Bai, Irunen aurreko astean egon zen bertso saioan, bertsolari bat hilda agertu zen. Baina zer gertatu zen? Eta susmagarriak ditugu? Bai, noski, bi susmagarri ditugu. Nora Kortazar eta Izadi Aranburu. Nora Kortazar? Gehi jartzaile famatu hori? Bai, asmatu duzu. Bale, sar dadila lehenengo susmagarria. Izadi Aranburu. Egunon, zer gertatzen da? Zergatik nago hemen? Ez dakizu aurreko astean egon zinen bertso saioan hilketa bat egon zela? Ez... Nola ezetz? Bueno, geritxe egingo dugu. Bigarren susmagarria sartu dadila, Nora Kortazar. Bueno, venga, kaizo, galdera kaskar egin eta hemendik joan bar naiz. Prisa daukat. Bale, zer dakigu susmagarrien buruz? Izadi 27 urte ditu, kamera bezala bertso saioetan zerki askotan lan egiten du eta hildakoa bere lehengusua zen. Ez du sinesten. Egia da. Eta zer dakigu Norari buruz? Nora, 35 urte ditu, musikaria eta bertso saioetako gai jartzailea da. Hildakoa bere txikitako laguna zen, baina handitzean beraien harremana okertu egin zen. Ui. Bueno, geldi ja, galdera kaskar egin eta aia joten naiz ja hemendik. Hori, bai. Hasiko gara. Zein izan zen hildakoa ikusi zenuten azkenengo aldia? Aurreko astean, bertso saioan. Eta zu Izadi? Ego berrietan, familia guztia elkartzen gara beti. Galdera bat, Nora, berarekin hitz egin zenuen bertso saioan? Ez genuen denbora izan, baina denbora izan bagenu ere ez, nik ez nien hitz egingo. Hor daukazu hiltzailea, bera erruduna da, argi dago. Ez dut ulertzen zergaitik kamera bat dagoen susmagarri bezala. Lasaitu, ez aurreratu, ez daudela frogarik hori baieztatzeko. Eta agian zuzara hiltzailea. Begira! Segurtasun kamerak grabatu zutena bidali digute. Utzi ikusten. Gezurra esan diguzu, berarekin egon zinen bertso saioa hasi baino lehen, sarreran. Bai, baina bakarrik hitz egin genuen, nik ez dut ezer egin. Kamerak grabatutakoan argi eta garbi ikus daiteke. Momentu horretan ez, baina ezin dizugu sinetxi, gezurra esan diguzu. Baina sinestu behar didazue, nik ez dut zer egin. Eta gainera, zergaitik hilko nuen ni nire lehengusua, benetan. Bueno, Nora, txikitako lagunak zineten, baina handitzean zuen harremana okertu egin zen. Zer gertatu zen, azaldu aldiguzu? Hori pribatua da, nahiago nuke ez esatea. Ulertzen dut, baina informazio hori oso garrantzitsua da kasua konpontzeko. Bai, baina ulertu ez daki. Zelako puzkerru saina! Nor izan da? Barkatu, ni izan naiz. Egia da, zelako zaina, nabaritzen da, babarruna jan dituzula. Zelako gozea sartu zaidan. Zer idutzen zaizue zerbait pikoteatzeko ekartzen badugu? Venga, ni joango naiz beraren bila. Zelako naska, eta zelako guarroa, beste puzker bat bota duzu. Oraingoan ez naiz izan. Venga, jarraituko dugu galderekin. Venga, jarraitu. Eman. Hurrengo galdera. Bale, lehenengo kontestu pixkat eman behar dugu. Hildakoa bertsolari famatu bat da. Zehazki Aner Peritz. Euskal Herri osoan famatua da. Bai, uste dut ezagutzen dudala. 15. edizioan txapela irabazi zuen, ezta? Bai, hori oso guapoa dena eta superondo jazten dena. Baina, galdera bat, zer da zehazki bertsolaritza? Egia, ez dakizu zer den bertsolaritza? Izadi.
Bertsolaritza abestuz, errimatuz eta neurtuz egiten den berbaldi bat da. Neurri desberdinetako bertsoak daude. Adibidez, 8ko txikia, 8ko handia, 10ko txikia, 10ko handia eta beste batzuk. Baita doinu desberdinak ere. Adibidez, baldarrak, beldurrari, beste batzuen artean. Ah, bale, ulertzen dut. Kamera bezala lan egiten dut, baina ez dakit ezertxo ere ez. Bueno, gelditu ja eta kitxo, galderak egin eta ja. Keni joan bar naiz. Itxoin, saiatuko gara bertso bat egiten? Bale. Venga, bai? Venga. Ni hasiko naiz. A ber, itxaron, pentsatzen dut errimak eta orain. Bale, uste dut ja daukadala. Hemen egon... Ez dute hemen egon nahi, joan bar naiz etxera, txurroa jan behar ditut eta bota siesta. Ba, orain ni. Izadi edo nora, nor da erruduna, nik oraik jakin nahi dut, ase asperdura. Venga, a ber, liatzen garela, urrengo galdera. Izadi, zertaz hitz egin zenuten hildakoa eta zu? Nire lehengusuaren... ez naiz gogoratzen. Baina, esan behar diguzu, bai ala bai. Nire lehengusuaren urtebetetzea urrengo astean izango da. Eta prestatzen ari ginen, bai. Baina, oraintxe bertan Googleen bilatu dugu eta irailean da. Berriro gezurra esan diguzuela? Egia da, hor daukazu hiltzailea. A ber, kameretan dirudi eztabaidatzen ari zaretela. Berriro galdetuko dizut. Zertaz zioan elkarrizketa? Bale, esango dizuet. Pakete bat, zerbait eskatu duzue? Ez. Ba, zerbait heldu da. Ba, joan bilatzera. Bale. Zerraroa. A ber, zer izango da? Zer da hau? Ui. Anerrer egunerokoa da. Bueno, hemen, a ber... A ber, irakurri. Itxoin, bilatu behar dudala hil zen eguna. Hori garrantzitsuena da. Baina zenbat testu. Ze pereza. Bale, hemen, daukat. Eguneroko maitea. Gaur egun, txar bat izan dut. Lehenik eta behin, konturatu naizelako izadik bere mutil laguna oso gaizki tratatzen duela. Eta bera nire laguna da. Hori ikustean, pentsatu nuen ezin nintzela besoak gurutzaturik geratu. Eta izadiren mutil lagunarekin, Mikelekin, hitz egitera gerturatu nintzen. Eta hurrengoa esan nion. Kaixo, Mikel, ezakit nola esan hau, baina konturatu naiz izadik ez zaituela bereziki ondo tratatzen. Iruditzen zait pixka toksikoa dela, eta egia esan da ez dut uste zu konturatu zarenik. Bakarrik hori zen, abisatu nahi zintudan. Berak hurrengoa erantzun zidan. Bai, egia da. Esan da, bai dakit, aspalditik. Baina ez naiz ausartzen berarekin hitz egitera. Lagundu aldi dazu? Bai, noski, nik bihar bertso saioa daukat, baina nahi baduzu bertso saioaren ondoren berarekin hitz egin dezakegu. Biok elkarrekin. Ondo da. Orduan bihar arratsaldean bertso saioaren sarreran geratuko gara. Hori da, bihar arte, agur, eta hau izan zen dena. Ostras. Bueno, hau prozesatzeko bertso batzuk bota nahi ditut. Ez, ni hasiko naiz. Bale. Aberitxoin, utzi pentsatzen... Venga, badaukat. Asko gustatzen zaizkit, bai nire kantuak, ni hiltzailea naiz eta zuek pringatuak. Zer? Baina, Eskapatu zait! nola hiltzailea zarela? Ostras! Baina orduan badakigu norden erruduna, polizia deitu dugu zelako tuntuna.